2000 ko inauteriak ate joka ditugu eta Jurramendiko langileak eta egoiliarrak irrikitan gaude Tolosako musika banda eta txistularien musikaz gozatzeko. Pili ez naula naiz? Bueno, ni Maite Peñagarikano naiz. Jurramendiko langilea naiz. Lierni Balerdi. Eta daramatzat ia 50 urte lan egiten. Atxona monekin. Nik gogoratzen naiz, bentsat nire buruan daukat, misericordia lengua zala, ba, gela batzukola luze-luze-luzek eta horiak zuzkatenak. Eta hango jendea zan, ba, umek utzitako, bere familitik ateratakoak, eta gero... Pazienteak ez ziren etxonamonak, ziren gaixotasun bat zeukanak. Jendea, ba, familia etzeukenak, olako jendea zeola. Eta ni entzuten neukan, aita, ba, sanatorio bat bezala zela. Atentzioa eta planteamendua asko aldatu da. Lehengoko gauzak ez dira. Orain askoz gehiago begiratzen da Etxonamona gustora egotea eta alaitasuna sartzea beraiei jakea izkeneko urteak dira beraientzako. Lana oso gogorra da, baina oso gratifikantea da, niretzat. Gaina oso gustukoa da. Bueno, ni goatzen naiz, nik batze gaztetatik esan dut, nik Aitonamonak ini nahi nula lana, eta netzako hasiera oso gogorra izan zen, psikologikoki, eta eriotzan bat ola ze honen, beti juten nintzen negarrez etxea, eta nera mak esatezian, ez dezu hortako balio. Eta nahi jendeakin lan aitea asko gustatzen zait, eta Aitonamonakin ere bai. Imaginatu zure aitak izango zirela. Han daudenak. Orduan ze egingo zenuke, ba, beti maitasuna handiakin tratatzea eta pazientzia handia eduki behar da. Baina gero azkenen, adinakin ikasiet ba, pixkat banantzen eta orduan nahi asko aportatzea jaten. Naiz eta momentu gogorrak pasa bai fisikoki eta psikologikoki, ba, gero behaien eskerrik asko batek ba asko betetzeik. Ba, pozgarria, porque batzutan barrez hasten geha bere gauzakin eta bere beak esaten digun gauzakin eta... Zu ondo tratatzen baduzu, beti jasotzen duzu ba, edifarren bat. Benetan ustez bokazioa daukatela ontako eta asko gustatzen zait nire lana. Hortarako bokazioa ere bai eduki behar da. Bai, nik ustez baietz balio behar dela. Batzutan pazientzia handi ere bai. Bazkenen da behaiekin fisikoki kontaktu auki behar dezu, baina gero baita jakin behar dezu behaiek ja zu bizitzen aizean guztia bizita daukeala eta zure errespeto bat merezi du eta jakin behar da baita behaiekin tratatzen, ze batzutan behaien gaixotasunagatik eta bazaia da. Batzutan galtzen dugu pazientzi hori ere bai, baina bueno. Ta, bai, nik uste uki behar dela osen berezi bat, ba, helduekin lan egiteko. Gaur bezalako ekitaldi bat antolatzeagatik edo eskertu nahi nuke Tolosako banda eta txistularik benetan behaiek egiten duten papera oso garrantzitsua dalako, ze Aitonamonei alaitasuna ekartzen die eta benetan aldaketa nabaritzen da egun normal batetik olako egun batea Aitonamonak asko zalaiago daudelako. Ez da bakarrik egoiarrentzat bisita berezia, gutzako langileentzako baita oso bisita berezia da. Eta gaina normalean oso inauterizalea gea eta... Aukera ematen digu Aitonamonekin, Aitonamonak eta gu elkartu eta badantzaiteko, abesteko, momentu politiak bizitzeik egu. Bueno, nahi asko gustatzen zait, Diana. Hasiera dala. Eta gure semeakin junginen bere lehenengo Diana eta oso berezia izan zen. Musika oso intensiboa da eta beti gustokoa izan da niretzat.
Niretzat inauditetako musika da pizgarria da. Goierritik etorri nitzenetik, hasi nitzen eta niri musika jartzen dit beti dantzan. Sartzen zait ja odolan erritmoa eta ja hasten naiz dantza egiten. Entzuten duzu leku baten ere bai musika hori eta zeitun hasten saltoka. Neuteritako musika nik uste denoi muitze gula hor barrun zehoz eta ja gorputza mugimendu jartzei gula eta saltoka eta kantatzen hasteko gogoa ematen du. Hombre, ba, nik uste azkenen nahizta behaiek ba, adibidez behaien gaixotasunagatik igual ez asko konturatu. Altxonamunak Tolosakoak dira edo ingurukoak eta beti ezagutzen dute inauteriak. Bazkenen musikak barrun zerbait pizten die eta beraientzat ba, eguna desberdina eta behaien gazte denborataz goatzei eta orduan. Naiz eta batzuek ez dira enteratzen, baina beti ateratzen zaie irifar bat. Ba, badauka gure solairu naitona bat oso animatua dela, Jesus Janbide, beraia oso graziosoa eta hola da, eta orduan urte baten jantzi genuen emakumez, eta beare bai sartu zen paperen, eta bueno, baditu gola anekdota txiki batzuk. Garantza hondi, garantza hondi, apellidua dekoni. Inauteri badaukate beste musika doinuk, ez? Batez ere dantzaiteko bikoteakin o beste norbaitekin ere bai. Arrimatzeko pixka bat ere bai. Ba, hoen dela bost urte nire aizpaitani, ba, jun ginen basoratuta, ni zezenaz eta bera toreroz, kapotekin eta ni adarrakin eta dena. Eta sortu ginen bazkaltzeko garaian, ba hori, morroz, txorakerik egiten, ba, hea hea, ole ole, eta boa, oso ondo pasazide Natxo Ramonak gurekin. Bueno, ba, ikusita ze ondo pasa deun gaur, ba, Tolosako musika banda eta txistulariak eskertzen ditugu eta gonbidapena egiten dugu ba, urrengo urten berri hemen elkartzeko eta rato polit bat pasatzeko abestuz eta dantzatuz. Gauza horiek bereziak dira beraientzako norbait etortzea, zehozer ekitaldi batzuk egitea, beste bizia ematen diote Atxonamonak. Bueno, aurtengoak egin du. Urrengo urtean hemen espero zaituztegu. Ondo pasa gure festa mundialak. Gora inauteriak!